Baloiaren atzetik doaz hogeita bi Jokaldi bikainak da hamaika opari Futbolaren munduan kontu zarugari Ez gara jalda ezagun bertain jokalari Zoropila, ostiko talokazpilaz Arratsaldeon ikusentzuleok, arratsaldeon Jose Mari, gaurkoan urriak 22, asteazkena, beti bezala grabaketa eguna, eta dagoeneko hirugarren atalera iritsi gara. Zer moduz joan da asteburua, Jose Mari? Arratsaldeon Josu, ondo beti bezala, urriak 22, arratsaldeon, edo egun on edo gabon, jendeak nahi gaituen orduan entzungo gaitu, baina gu orain arratsaldez ari gara. Eta bai, urriak 22, asteburu on bat, behintzat, ona edo ez dakit, liga futbola itzuli da, eta partidu batzuk ikusi ostean, hemen beste futbol jardunaldi bati buruz hitz egiteko gogoz. Beti da berri ona, ligaren itzulera. Egia da, azken bi asteetan eta lehen bi saioetan nazioarteko futbolak gauza asko utzi dizkigula eta horretaz ere gozatu dugula, baina biak gara klub zaleak, liga zaleak eta itzuli da. Beraz, errepaso txiki batekin hasi gaitezke, ez? Azken asteburu honetan izandako emaitzekin. Lehenik eta behin akaso gaurkoan alderatzi egingo dugu. Betik gora joango gara, eta lehenik eta behin ondo baderitzozu Lapurdi aldera joango gara. Beraz, hasteko Jenetz taldeak izandako emaitza errepasatu dezakegu. Kasu honetan, esan behar da, Lapurdiko bi taldeak sasoiko dabiltzala. Azken 3 partiduak irabazi ditu Jenetz taldeak. Aztebukara honetan utxeta bat gailendu zen Arberes Argeles taldearen aurka. Eta dagoeneko 6 jardunalditan 12 puntu dauzka eta lehen postuan dagoen Kolomiers taldearekin berdinduta dago. Beraz, sasoiko Angeluko taldea. Ea, egunen batean, ekarri dezakegun Angeluko taldeko kapitain handia saiora, Vicente Mendiburu, ez dakitzen bat urte daramatzan jokatzen, baina hemen, hasiko naiz behiratzen bere datuak, 2014-2015 urtetik dabil jokatzen Angelun, eta geroztik bere bizitza osoan One Club men bezala Angelun jokatzen dabil. Abizena euskalduna du, ez dakit bera zehazki euskalduna izako den, bakit Euskal Herritarra dela eta Miarritzen jaiotakoa, eta gainera zure belaunaldikoa, orentxe bertan 31 urte ditu. Bizitzako momentu honenean beraz, ez? Bai, lehenkoan ere ikusi nuen pixka bat gainetikan, eta urte desente daraman jokatzen, eta izenak azkenean, tentzioa deitzen dizu, han izen asko ezakit, frantses jatorrikoa direlako edo, baina Vicente Mendiburu ikusita, azkenean hor gehiago fijatzen zera, eta ikusi genuen kapitaina zela, eta urte desente daraman hor, zentral moduan, okerrez baldin banago, eta batean zergatik ez, aukera bala daun badaukagu, berere gana hurbiltzeko, eta euskeraz baldin badaki, espero ezagun baietz, zergatik ez beti ukiko ditu historia politak kontatzeko, Ipar Euskal Herriko futbola, agian hor pixka bat kamutxagoa gabiltzala alderdi hortan. Bera Mendiburuz, gu Ibarburu, hemen elkarrizketa polita izan dezakegu, Eta ni ere zentral fina izan dakoa. Buru hondiak izan biak ziur, buru gogorrak ere bai, eta burua zerbaitetarako alin badaukagu, futbolerako, pentsatzeko agian beste momentu ere batean utzi dago zentzu hortan, baina ea egun batean aukera daukagu, eta ez ezagun orain denbora galdu nire buruari buruz hitz egiten. Eta Angelutik Baionara joango gara, Baionako taldeak ere, Abiron Baionek 2-1 garaipena lortu zuen, kasu honetan Lorianen B taldearen aurka,
Eta hauek ere sasoiko dabiltza. Azkeneko hiru partiduak irabazi dituzte, kasu honetan 14 punturekin daude, seigarren postuan, baina kontuan izanik iazko denboraldian nazional hiru mailan zaudela eta aurten igotakoak direla, ba, paper oso oso txukuna egiten ari da momentuz Baionako taldea. Eta hemen ere, ba, bueno, horrelako futbol aplikazioetan eta ikusten, plantillan baditu hainbat euskaldun ez dakit zehazki Gipuzkoarrak, Bizkaitarrak, baina baditu, eh? Esaterako Endika Jimenez, Realean ibilitakoa, ez dakit zehazki nongo izango den, baina hemendik ere gonbidapena luzatzen diogu, ez? Nola ez? Noski, bai, eta azkenean gonbidatuz josiko zaigu, baina datozen saio guztietarako, lortu beharko dira gonbidatu batzuk, nola ez? Eta, bueno, iparraldeko errepaso laburra hau amaituta, goazen hegoaldera, ondo badaritzozu bigarren mailatik hasi gaitezke, larun Bai, batean, kurioso egiten zait, lehen ere, Baiona horrek ustea zelkapenean, eta bere postu bat baino, baiek baino postu bat gorago, puntu berdinekin, bordeleko Girondin ikustea, horrelako hori bezalako talde handi bat, duela ez hainbeste txapelduren ligako final erdietan, final ordenetan egondakoa, eta orain hor, nazional mailan Baionarekin borrokan lehenengo postura iristeko. bai, ikaragarria da, duela urte gutxi batzuk aipatu duzu moduan txapeldunen ligan genuen, eta ikaragarrizko erakustaldiak eman zituen Europako izarren aurrean, baina Gerard Lopezek ikutzen duen gauza guztiak bezalaxe, ba, Bordeleko Girondinsek ere ba, ikaragarrizko danbatekoa hartu du eta gaur egun ba, aipatu duzu moduan nazional bigarren mailan dabiltza. Egia da oraindik ere ba, haien betiko estadioan dabiltzala jokatzen eta partidutara ere ikusle asko gerturatzen direla. Ia Zandi Karrol ere bertan izan zuten. Bai, Baina bai. bai taldeak historikoki eta bai hiriak historikoki duen pisua kontuan hartuta oso oso kezkagarria da hor ikustea, izan dituzten arazo ekonomikoen ondorioz, ba, Frantziako laugarren mailan ikustea gogorra da. Bai, aurreko jardunaldian laburpena ikusi nuen, eta 11.000, 12.000 inguru pertsona zeuden beraien zelaian, azken horrelako maila batean jendetza da, eta, bueno, ziur berriro itzuliko direla, horrelako hiri garrantzitsu batek duen talde garrantzitsu bat, ba, ziur itzuliko lehen mailara, baina, bueno, denbora beharko dute, dauden zulotik ateratzeko, eta zergatik ezagun batean ere Gerard Lopez elkarrizketatu bez, Euskalo, itzultaile bat jarri, eta aurrera. Bai, Luxemburgon jaioa zela aipatu zenuen, baina bere gurasoak galiziarrak zirela. Beraz, bueno, guk Bai, bat euskara formulan soilik ibilita, bai, euskara soilik denetarek esango elkarrizkatuko niku. genuke, baina bueno, mundu guztian zehar baditu negozioak eta klubak, eta ziur aski jakin ez dakigun arren Euskal Herriko kostaldean ere izango du surf klub bat edo galako zerbait, Gerard gure lagunak, eta akaso ba, zarautzen pasatzen ditu bere udak. Bai, baliteke. Bueno, utzi zagun alde batera Gerard, eta goazen bai, esan dezun bezala, ba, bigarren mailarekin. Larun batean partida bat genuen, printzipioz, gaueko bederatzietan anoetan, Sanse eta Hueskaren artean jokatu behar zen partida, baina larun bat goizean bertan jakin genuen, Hueskako jokalariak ez zaudela behar bezala, aipatu genuen ez, ostiralean babarrun jana izan zutela Tolosan, eta ostiralean oso ondo pasa ondoren, larun batean komeriak izan zituztela, eta horren ondorioz, ba, bertan bera geratu zen partidua. Gaur, asteazkena, bai Sanse, Huesca eta Ligaren artean akordio bat lortzeko azken eguna zela esango nuke. Eta irakurri dudanaren arabera, akordio hori ez da iritsi. Hueskak ba, nazioarteko futbola dagoen astebukara batean jokatu nahi du, honek Sanseri nola ez ba, kaltetu besterik ez dio egiten, azkenean badituelako jokalari internazionalak eta horiek kanpoan egongo liratekelako, baina egia da ba, gaur egun eta kontuan izanik bigarren mailan 52 jardunaldi direla, ba, tarte bat topatzea ere nahiko zaila da, beraz ez dakit irtenbiderik lortuko duten, baina momentuz ez dago akordiorik haien artean.
Bai, kasu hauetan normalen izaten da, ligak ordu bat jartzea eta taldeek onartu behar izatea, baina, bueno, zuk esan duzu bezala ez da akordio bat iritsi, eta egia da, Sansek hain talde bat izan da, jokari asko, hogeita bat edo hogei urte azpiko selekzioak joten direla, edo kasu honetan ere jo botxien Keniarra daukagu, Keniako selekzio Mhm. helduarekin joaten dela, ia beti, orduan, bueno, ulertzen dut Sansek ez nahi izatea, eta egia da ere orain hurrengo astean errege kopa hasten da, Hueskak partidukiko du, baina bueno, beraz ikusi beharko da, noiz jokatu dezaketen, baina bai, adostasun batera iritsi, baina Sansek kaltetu ateratzea litzateke guztiz justu irudituko ez, azkenan etxea jokatu behar zuen partido bat, bertan bera galitu delako, beraien errua ez den gauza bat, ez zen gauza batengatik, egia da Hueskako nere ez dela, hori espero dugu, ez baldin baziren Euskal zertan ibili, pentsatzen dugu ostiraleko afariak ez ziela honik egingo, Euskal nun faldu zuten, enintzen konturatu, ze hoteletan zauden, baina, egia esan bai, kurioso, horrelako notizia bat, plantilla osoa, ez egotea jokatzeko moduan, eta, hori, ikusi beharko da, noiz jokatzen da. Bai, gainera Hueskak ostiral honetan jokatzen du, beraz, lehenik eta behin, zituzten arazo horietatik errekuperatu eta egun batzuk behar zituzten, eta beraz ezinezkoa zen aste honetan bertan jokatzea. Baina ikusiko dugu, printzipio ordutegia oso ona zen Sanserentzat, esango nuke zaletuentzat ere larun bat gau hori egokia zela, bultzadak ere iragarri zuen bertan egongo zela, baina orain, ziur aski partida hori egun oso eskas batean jokatuko da, akaso astean zehar eta ordutegia ere auskalo, beraz horrelako gauzak ere baldintzatzen dute liga, baina bueno, Tebasek badakigu gauzak erdipurdi egin ohi dituela, eta Miamiko goraberak ere alde batera utzi dituela azken momentuan. Bai, irudi txorakeri hori bertan bera utziko duela oraingoz eta nik uste, naiz eta gu ez Barça ez Villarreal zaleak izan, oso urruti gaude, bi taldeen zaleak izatetik, baina bai, berri hori nik uste Miamin jokatu ez jokatzearena, eta aurrera bai, berotu egiten ez, gai horrekin. Eta igandean Las Palmas Eibar partida izan genuen, eta bigarren saioan aipatu genuen. Eibar etxean talde oso sendoa da, oso ondo dabil, baina ipuruatik aldentzen den bakoitzean emaitzak ikaragarri txarrak dira. Kasu honetan 3-1 galdu zuen Las Palmasen aurka. Las Palmasek baja oso garrantzitsuak zituen, besteak beste Jese, Sandro Ramírez edota Jonathan Viera, esango nuke garrantzitsuena Jese dela, zalantza izpirik gabe, Zakitzu baina, aldetik edo... baina esan bezala, kanpoan jokatu dituzten partidetan, 5 partidetan, puntu bakarra lortu dute, eta egia da Las Palmas sasoiko dabilela, bigarren postuan orain 18 punturekin, baina Eibarren benetako helburua playoff postu horietatik gertu ibiltzea bada eta lehen mailara itzultzea, etxetik kanpo ikaragarri hobetu behar du Pinat San Joseren taldeak. Bai, diozuna, azkenean aurrekoan Las Palmas oso nagusi izan zen, azkenian hasieran, bueno, galdu dezakezun partioa, zer Las Palmas badakigu talde indartsua da, lehenengo maiatik jetxi berria, jokariak mantendu ditu, fitxaketak egin ditu, izenezko fitxaketak, egia da, bueno, Jonathan Biera eta Jesek, urte batzuk baituztela, batez ere Jonathan Bierak, baina Jese ere, nahiz dago gaztea 33 urte ditu, futbola jokatzeko adinora da, baina Malasiako ligatik dator. Hori ere, kontuan hartzekoa. Baina, bueno, bai, esan dakoa, Las Palmas oso nagusi izan zen, eta Ibarrek ikaragarria da, etxetik kanpo nola jaisten duen maila, eta aurrekoan komentatu genuena, Ipuruako azken bi partidoak ez ditu irabazi, puntua lortu zuen, kanpoan galtzen jarraitzen zuen, orduan, hasieran zeraman bolada hori, etxean irabazi kanpoan ez, bueno, moztu egin du, eta berakada Navarroen handu azken 3 jardunaldietan. Beraz, hori, playoffetan mantentzeko erregulartasun puntu bat bilatzea ezinbestekoa da, eta naiz eta ipuruan aterako dituen partioak ziur nago, beste puntu bat gehiago beharko du bainatzen josren taldeak. Eta bigarren mailako errepasoa amaituta, goazen lehen mailako errepasoarekin.
Larun batean Atletico Madrilen aurka jokatzen zuen Osasunak, bat eta huts irabazi zuen Atletico Madrilek, hau da Osasunaren porrota. Ez dakit partida ikusteko aukera izan zenuen, Jos, nik kasu honetan ez, baina ondoren bai irakurri ditudala zenbait iruzkin edota kritika partidaren ingurukoak, baina ez dakit baduzun zerbait esatekorik partida honen inguruan. Egia esan behar dizut, Atleti eta Reala ikusi nituela, baina Osasuna eta Atletiko ez oso gainetik partidan zati txiki bat, esan ze ikuste hurbiltzeko asmoeroka, baina ezin izan nuen, kontatu ditugun arrazoengatik, eta azkenean, lanuet gaua, lagunak gauean futbola alde batera utzi nuen, baina bai nik ere hitzeu irakurri dut, Osasunak ere ondo lehiatu zuela, Atletico Madrid ikusten ditzaiola partida bateatzea, baina azkenean Atletico Madrid talde handia dena, talde handia da, jokalari handia ditu, eta beraien zelaian, oso zaila da, puntu bat ateratzea, eta Osasunak ez zuen lortu azkenean. Esango nuke oraindik goiz dela kezkatzeko, bederatzi jardunalditan 10 puntu lortu ditu Osasunak, baina egia da eta naiz eta Sadarren jokaturiko azken partidan Getaferen aurka 2-1 irabazi zuen, azken 5 partidutan Osasunak 4 puntu soilik lortu ditu, gutxiago lortu dituzten bi talde bakarri daude, alde batetik Oviedo 3 punturekin eta Getafe 2rekin, Realare berdinduta dago 4 punturekin, baina aipatu genuen moduan, iruditzen zait Lixik oraindik ez duela asmatu, ez dakira zehazki taldeak ere nola jokatu nahi duen, eta, bueno, jardunaldiak aurrera doazen enean, akaso joango direla hobetzen, baina momentuz ez duela aurkitu ez Osasunak ez da Lixik ere, nahi dutena. Egia da, aipatu genuen moduan, aurre denboraldia bukatze hartzegoela iritsi zela, nolabait Mirandesen egon ondoren, baina ez da guztiz asmatzen ari talde horritxoa. Ez, egia ez, bueno, Eimar Orozen baja dauka duela jardunaldi batzutatik, hori Osasunaren sekulako baja dela, Budi Mirrekin azkenean aldeko jokalari erabakigarriena da, baina esan dakoa, aurre denboraldian kosta zaion emaitzak ateratzea, pazientzia eskatzen zuen jendeak, baina orain ere badirudi ez duela oraindik tekla egokia aurkitu eta Osasunak ere, azkenean Eibarri bazen daio bigarren mailan, Osasunak beti Sadarren puntu pila atera ditu, baina bueno, kostatzen ari zaio, joko aldetik ere ez dauka bat ere argi egin nahi duena, eta kostatuko zaio, baina ziur, azkenean goraka joaten bukatuko dutela, nik ere hori, esan dezu bezala goiz da emaitzak ateratzeko, baina, bueno, badakizu lehenengo mailan ere, eta eliteko futbolean entrenorekin pazientzia nolako den, auskalo, nun bukatuko den hau, baina nik uste goiz dela orain norbaitek ere horrelako erabakiak hartzeko, eta pentsatzen dut lehiziki irango duela postuan, aste batzuk, eta ziur Osasuna gora egingo duela, taldea baitauka, talde ona baitauka. Horixe espero dugu, eta beraz larun bateko partidu honetatik goazen igandeko partiduetara. Hasteko ordu bietan Elx Atletik kluben aurka izan genuen, partida huts eta aipatu duzun moduan, zuk bai partidu hau ikusteko aukera izan zenuen, beraz zein da zure partiduko balorazioa? Bai, igande guardia egia esan bi partia jarriak genituen, Atletik eta Errealarena, biak arrapaladan ikusi nituen. Ez ziren historiako bi partia honenak izan, gauzak diren bezala, baina bueno, Atletik ere, Atleti ez dabil bezerretan bezain fin. Azkenean oso ondo hasi den Eltxe baten kontra, Eder Sarabia, Bilbotarraren Eltxe kontra, Bilbotarra, ez detan kasartu nahi, Bizkaitarra, Bilbotarra esango nuke, baina eta Eder Sarabia, portzeto, enekiela euskeraz zekien, gero Euskal Telebisten egin zituen adierazpan batzuk, eta euskeraz egin zituen, beraz, pozgarria da, horrelako jandeare euskeraz entzutea. Eta horixe, bai, Eltxek denboraldi ondo hasi du, oso ondo ezagutzen du Sarabiak bere plantilla, oso ondo daki nola jokatu behar duen, erasotu, defenditu, bi aurrelari bi bederatzi klasikoarekin jokatzen du, kasu honetan larun batean Andre Silva eta Rafa Mir izan ziren, baina Atletikek azkenean ere nik uste defentsa ona daukala,
eta naiz eta jokaldi polemiko bat edo zen, txartelgorri eskatzen zutela Bibian entzat, ba, Atletikek ez zuen gehiegi sufritu atzealdean, baina egia esan aurrean oso pamutxi zen eta aukera garbiak gukitzetik oso gertu pare bat jaurtik eta kenduta, ez zuen aukera garbirik egin Atletikek orduan. Uste Elche eroso egon zela zelaian, inungo bere biziko arriskurik sortu gabe, eta Atletik alderantziz atzek aldean sendo, baina ez zuen asmatu erasoan, eta azkenean norbaitek partidua eramatekotan Elche izango zen talde hori, baina ez nik uste empatea merezitako empatea izan zela, eta bueno, esan dena Atletik ez dabil joko aurkitzen, baina puntuak pilatzen jarraitzen du, eta Elcherekin biak berdinduta daude sailkapenaren goikaldean. Aipatu duzu Eder Sarabia dela Elchen entrenatzailea. Esango nuke oso gutxitan gertatzen dela aurkaria den taldearen entrenatzaileak adieraztea bere ametsa etorkizun batean beste taldean entrenatzea litatekeela, ez? Eder Sarabiak kasu honetan behin baino gehiagotan adierazi du bere ametsa etorkizun batean Athletic Club entrenatzea litzatekeela. Ez dakit lortuko duen ala ez, esango nuke hala ere bere ibilbidea ona dela eta akaso Valverde ez dagoenean aukeretako bat izan daitekeela. Eta Álvaro Núñezekin ere antzeko zerbait gertatzen da. Gaur egun Eltxen dabil jokatzen eskuin hegalean, baina Atletiken arrobian ezitako jokalari bat da. Bilbao Atletik utzi eta Barça aldera joan zen, kasu honetan Masiara, Barcelonaren bigarren taldean edo Barça Atletik taldean jokatu zuen. Ondoren Amorietan eta hau da bere bigarren denboraldia Eltxen, baina berak ere adierazi zuen, etorkizun batean asko gustatuko litzaiokeela Atletikera itzultzea, eskuin hegalean jokatzen du eta badakigu arten besteak beste eraso fitxatu duela Atletikek, baina bueno, Areso barkatu, Areso erasoan dabilen jokalaria fitxatu duela Atletikek eta ikusiko dugu, baina etorkizun batean gustatuko litzaiokela. Eta partidu honen inguruan aipatu nahiko nuken azken gauza, bitxikeria bat da, baina Andre Silva dugu Eltxen aurrelari moduan jokatzen, Rafa Mirrekin batera. Kasu honetan aurten oso ondo dabil, 8 jardunalditan 4 gol egin ditu jokalari portugaldarrak, baina oso bitxi eruditzen zaidana da bere kamisetako izenaren kontua. Ez dakit Andre da Silva, bai, ikusi duzun, baina bere kirol hilbide guztian zehar Andre Silva izena erabili du eta kamisetan beti Silva edota Andre Silva izenarekin jokatu du, baina aurten lehen aldiz bere kamisetan eta sare sozialetan ere izena aldatu du, Andre da Silva izena jarri du. Hemen bi teoria dauzkat, lehena esango nuke irratian edo entzun nuela, zergatik egin zuen, esango nuke entzun nuela bere garaian kirol ibilbidea hasten ari zen momentu horretan, bere agenteak edo gomentatu ziola Andre da Silva izena jarri beharrean, oso izen tipikoa zela eta ez zuela nolabait gehiegizko liurarik Andre Silva izena jartzea hobe omen zela. Beraz, geroztik izen hori jarri duela, baina gaur egun konturatu dela hori txorakeri bat dela eta benetako izena jarri nahi duela. Baina, bigarren teoria bat ere badaukat, zoritxarrez aurten udan duela hilate batzuk, Liverpooleko jokalaria zen Diogo Jota eta bere anaia hil ziren istripu batean, eta Joaoren anaia, kasu honetan, Andre Silva zen. Ez dakit geroztik hor ere nolabaiteko naste borrasteren bat egon den edo antzeko zerbait, edo tagian omenaldi moduan bere izena aldatu duen Andre Silvaren izena nolabait uda honetan hiltzen jokalariari omenaldi egiteko eta bere izena nolabait ez errepikatzeko, baina hortxe datu moduan, ez dakit gehiagi gertatzen den gauza bat izan ohi den, baina berak erabaki du kamisetan behintzat bere izen aldatzea.
Bai, nik esan behar ez nekien zergatik zen, orain argitu diazula edo, bueno, aukera zein izan diteken jakinda, ba, ondo dago, egia esan telebistan figatu nintzen, eta figatu naiz jarruna debetan zehar, baina ez diot bere aparteko garantzirik eman, baina egia da Andre Silva jarratzen ziola, baina, bueno, egun batean berak esaten badu ere, ba ikusiko dugu. Eta Sarabiaren inguruan komentatu dezula, bai, argi esan zuen bere ametsa atletiken jokatzea, atleti entrenatzea izango zela, badakigu denek ere aurrengoan agertu zen irudi batzukan zelaien bertan, bere aitarekin, bere aita deneko da badakigu zein den, Manu Sarabia atletiko jokari handia izan dagoa, eta atletizalea amorratua, ba, bueno, horrelako aitarekin ere ez nago harritzen bere semea, ba, atletizalea izatea, eta nik uste bien ilusioa izango dira semeak atletik entrenatzea. Zaitak azkenean ia 400 partida ditu atletikekin. Bai, 1976 eta 88 bitartean. Ez da datu makala. Ez, 140 gol inguru sartuta, eta bai, jokari handia izan dakoa. Eta baditu 3 Espainiako liga irazita, errege kopa bat, eta baita superkopa bat. Eta gero ere, UEFA-ko finala jokatutakoa, atletikekin, 76-77 denboraldian, Juventusen kontra galdu zutela, Turingo Juventus, eta baita ere Espainiako selekzioarekin, 84an finala galdu zuen. Beraz, baduka ibilbidea bereitak, gero entrena bere bezalagia da ez zuela gotz ondirik egin, bere semea hortan hobea da, jokari bezala eta hobea izango zen, baina, bueno, hor kuriosia bezala, eta aipatu dezuna ere, Álvaro Núñez heltzen dabiela atletiken pik pasa eta gero, atletikek baitu hor eskuine galean areso dauka, Gorosabel dauka, baina gero eraztu gabe Gironan Hugo Rincón dauka, horreko urtean sekulako denboraldia egin zuela Mirandesen, hor atletikek jokari esko ditu postu baterako, beraz, ikusi beharko da, jokari horiekin ze erabakitzen duen, etorkizun batean. Bai, eta gainera Arrobia ere sasoiko dabil, kasu honetan gaur Youth Liguen ere garaipena lortu du Atletikek, Karabajeen aurka, 3-0 gailenduta, eta 3 partiduetan 3 garaipen lortu ditu Atletikeko Arrobiak, beraz, etorkizuna ere badute zurigorriek. Orain, goazen igandean jokaturiko bigarren partidara, 4:04 Celta eta Realaren arteko partida, bana bukatu zen. Ez dakit ze sentsazioarekin amaitu zeruen partida, Jose Mari, nik egia da sentsazio nahiko kaskarrekin amaitu nuela, baina zein da zure iritzia? Bai, ez dakit gazigozoa, txarra edo zein den benetako definizioa, baina saiatu zen beste gauza bat egiten, Sergio, bosteko lerro batekin eraso atera zen, haien zentral ezkerra postu berria eman zion, kuboren bajata gero, denak espero genuen Gonzalo Guedes jarriko zuela, baina hori, ez zuen hori egin, Sergio Gomez eman zion ezkerreko egal guztia, eta saiatu zen Reala gauzak egiten, esango nuke ez zuela partidu hasiera txarra izan, baina gero Reala defentsan dituen auleziak edo aulezia baina gehiago hutsak dira, eta azkenean lehenengo mailan hutsak oso gogortze zaituzte. Eta hori, pare bat aukera sortu ostean, Zeltak bitxorak egin eta gola sortu zuen, eta hor azkenean beti zaila da. Partida galtzen hasita, eta etxetik kanpo zaila da, gero egia da, bera, Jangel Herrera egin zuen pixka, eta azpiloko geri bat, eta gero lortu zuen Starfelt Zeltako kapitainak kalera bialtzea. Relan ere, bueno, jendeak asko eskatu horrelako jokari bat askotan ez beti zakurzar bat esaten dena, ez, badakizkiena horrelako jokaldi badakina etekin ateatzen, zein izango zen azkena, kaso. Carlos Bueno, 2010-an. Zaiteke, bai. Bai, eta azkenan hori, berdinketa lortu zuen, Kosta eta 89 minutuan okerrez banago, baina Zelta atxeinatetik zegoen 10ekin, eta azkenean berdinketa, baina oso zapore txarra ez dakit, baina ona ez uzten duen berdinketa, eta Zelta oso ahul baten kontra ere, errara baina puntu bakarra gehiago dauka ere, ez du asmatu denboraldi hasi honetan lehen urtean egiten zuen joko berdina egiten, eta ostiralean beste suzko froga bat etxean, Sevillaren kontra, Sevilla batek sorpresaz Mallorcaren kontra galdu egin zuena, eta ostiralean nik uste errelak ez badu irabazten, ja azken partida izango dira Sergio Francisco nentzat, bai ala bai, hori da nere ikuspuntua.
Bai, nik ere sentsazio hori daukat, Partida bukatu zenean nire irudipena izan zen Realak lehen jardunaldi guztietan izandako arazo horiek ere izan zituela eta ez zela gustora ibili. Egia da, Jangel Herrera oso jokalari garrantzitsua izango dela pentsatzen dudala eta hor Gorrotxategiren alboan zelai erdian oso zelai erdin indartsu bat eduki dezakela Realak. Aipatu duzu moduan, Sergio Gomez ezkerregalean hor korrika egiteko aukerarekin ere gustora ikusi nuen. Nabari da bera ez dela defentsa, ez dela hor lauko lerroan jokatzen duen jokalari bat, egia da bertan asko jokatu duela bere ibilbide guztian zehar, baina askoz ere jokalari erasokorragoa eta kontrako areatik gertu jokatu behar duen jokalari horietako bat, baina aldiz eskuinegalean oso motz geratu zen Reala, ez? Sergio Gomezen Antoniuma izan daiteke Jon Mikel Aranburu, Mikel Aranburu, bai. defentsan ikaragarri sendo, egia da urten akaso ez ere ez da bilela hain fin, baina erasoan muga asko dituen, ez? Jokalari bada, ez da gehiegi igotzen denean ere bai erdireketekin, jaurtiketekin ez du gehiegi asmatzen, eta esango nuke hor Realak izan zuen eskema horretan, bueno, puntu interesgarriak eta gauza positiboak izan zituela, baina taldea oroar eta bigarren zati guztia jokalari bat gehiagorekin egonda nahiko patxal ibili zela eta esan bezala aurreko asteetan izandako arazoak ere plazaratu zituela. Partida oso garrantzitsua izango du, baina gero aipatuko dugu akaso datorren jardunaldia, kasu honetan ostiralean, baina aipatu duzu moduan, ziur aski Sergio Franciscorentzako azken partida izan daiteke garaipena lortu ezean. Gainera azkeneko orduetan eta azken egunetan atera da prentxan ere Sergio Franciscoren ordezko bat dagoeneko eduki izakela Realak eta arekin hitz egin dutela, baina bueno, hauek zurrumurruak dira eta ikusiko dugu datorren jardunaldian nola amaitzen den Realaren partida. Bai, ikusiko dugu, zuk esan dezuna bezala, hori, gauza azkar bat esan dezuna, azkenan bosteko atzekaldearekin jokatuko dezunean, behar ez, sakontasuna behar ez du egaletan, Sergio eman zuena, baina Aranburuk, ez? Eta hori da, Aranburuk lana egingo dizu, defentsan oso jokari intentsua da, baina egia bezala erdia pasata aurreraka oso jokari justua da, eta horre erralak konponbidea beharko du. Ea nola itzultzen den Ruperez lesiotik, egia da ez duela jokatu horretik lehenengo mailan, baina esperantza asko dago zubietan beregan, arrun ikusi beharko da, jokari nafarrak egiten duen, baina Realak oraindik hobetzeko asko dauka esan bezala, ze sailkapenaren zuloan saitzen du. Eta jardunaldia amaitzeko, goazen astelenean jokatu zen partida pixka bat aipatzera. Kasu honetan, astelenetan jokatu ohi diren partida guztiak bezala, edo taia guztiak bezala, huts amaitu zen. Egia da nik desente gozatu nuela partidarekin eta golik egonez arren partida interesgarria izan zela. Eta oroar, izan nuen impresioa zen, talde babazorroak oso talde orekatua duela. Bai atzeko lerroan, bai zelai erdian, badituela jokalari desberdinak eta badituela baliabideak. Esango nuke Valentzia baino desente gehiago izan zela, naiz eta partidako lehen aukera eta oso garbia Valentziak izan zuen, baina ondoren ate aurrean, Toni Martinez eta batez ere Lucas Boye ez ziren fin ibili eta huts puntu bakarra, baina txatxo kudeten taldea eta gure aipatu genuen gure sare sozialetan, beraz galdu nahi ez baduzue jarrai gaitzazue gure sare sozialetan. Alabez da, bederatzi partidutan, gol gutxien jaso duen taldea, 8 golekin. Beraz, Sibera eta konpainia atzeko lerro horretan oso sendo dabiltza. Bai, lehenik eta behin esan, hori, astelenetako futbolari men eginez, utxean bukatu zen partida bat oparitu ziguten, ebasi protesta moduan edo, eskerrak Alabez eta Valentziari, Mendizorrotzako armaia beti bezala ere agertu zen protestan,
oso armaia protesta handiak egiten dituen armaia da eta eskertzen da alde hortatik, batez ere astelehenetako eta astean zeharko futbolaren kontra. Ez dira orduak astelen bat bederatzitan zelaira joteko. Ni etxean nago, telebistan ikusi dezaket, bai, baina azkenean futbola zerlentuena da, beti esaten dugu. Eta alde horretatik, bai, ez dira orduak eta astelehenetako futbola egia esan, jende gutxiri, jende gutxiri gustatzen zaio, inori ez esatearren. Eta bai, partidari buruz, bazuk esan dezuna, Alavesi beti kostatu zen zaio azken urtean ikuste gola bilatzea, lehen urtean Kike Garzia zen azkenean aurrera arriskutsuena, duela pare bat urtere lortu zuen Samu Omorodionen sesioa, baina aurten ez dago bat, ez dago bestea. Toni Martinez jokariora da, baina ere ez dago legile finena, baina hori, Alavesen zelaikoak lehen urtean duda asko gizituen, zalantza asko gizituen Luis García kaleratu zutenean, baina esan behar dago txatxoko deten lana, bikaina izaten ari dela iritsi zen momentutik, lehen urtean taldea ondo salbatu zuen, eta urten hor dabil, liga erdikaldean, gol gutxi jasoz, eta atzo naiz eta garaipena merezi ez izan, ba hori, betikoa, ezin denean irabazi, puntua ona da, eta ari gehiago zure atea gutxian uzten modezu. Alaxea, eta nik uste dut, aipatu duzula ez, hemen Alavesi falta zaion hori, Toni Martinez, Lucas Boyedo eta bi aldiz Europako txapeldun izandako Mariano Diaz, ba ez dakit pixka bat motz geratzen zaizkion taldeari, aipatu duzu, Toni Martinez eta Lucas Boye niri ere pertsonalki gustatzen zaizkit, bi jokalariak, baina ez dira perfil ikaragarri golegileak, lan asko egiten duten jokalariak dira, Lucas Boye ere bizkarrez eta baloia mantentzen oso jokalari fina da, baina hor zeritxo gai falta zaio. Ondoren atzekaldean, bosteko lerroarekin Joni Otto, Tenaglia eta Pacheco aritu ziren, hiruak ikaragarri gustatu zitzaizkidan, egia da hemen gure Facundo Garcés baja garrantzitsua dela, eta datorren 12 hilabetetan ziur aski ez duela jokatzeko aukerarik izango, baina, bueno, oso merkatu interesgarria egin du Alavesek, eta aurkitik ere Denis Suárez, Carlas Aleñá, Carlos Vicente eta Jon Guridi atera ziren. Eta guk ere aipatu genuen astelenean, partida ikusten ari ginenean, ez genuela Pablo Ibáñezen maila hau espero. Egia da 60 minutu jokatu zituela, ez gehiago, baina partida bikaina egin zuen 60 minutu horietan. Agian gol pixkat falta zaio txatxo kudeten taldeari, baina liga hasierako kiniela batzuetan, kazetari batzuek akaso beko postuetan ipintzen zuten arren, ba, Alavés niri momentu asko gustatzen ari zait. Bai, liga luzea daretik eta euskal zer pasa daiteke, baina justu aipatu dituzu jokariak, Denis Suárez, Aleñá, hori badira ere garai batean bazirudien ez promesa etiketa hori bazeukatela, ez ziren, ez dute uste bezain ibilbide oparo eduki, baina azkenan lehenengo baina jokatzea ez da erresa, eta lehenengo baina egitea ibilbide oso bat ona da, eta Alavés bezalako talde baterako primeran daude. Pero Pablo Ibáñezena egia da ere, jende gutxik espero zuela, Osasunan azkenan jokalari bat gehiago zen, baina titularra izan gabe, eta teorian azken urteetan Osasuna Alavés baino pixkat talde hobea izan dela kontuan urtita, ba, bueno, azkenan Gasteizera pauso ematea erabaki zuen, Osasunan igual entzaket nahi zuen kontratu batzuen lortu, da zituen minutuak ere zituen lortu, eta Alavesen, denboraldi hasieran kriston maila ematen ari da. Orduan Alavés oso talde ona da, talde kompaktua, eta oso zaila izango da beha irabaztea. Eta gero egia da, Facundo Garcés gure lagunaren txorakeriarekin, ba, zigorra jaso duen ez urte betez, ba, hor agertu da Jon Pacheco, Realak utzita dagoen jokari naparra, Realean ere esperantza zeuden, dauden ikusten indikan beregan, ez du pauso ematea lortu, eta ondo etorri zaion ikuste txetik ateratzea, demoraldi bat, ea maila berreskuratzen duen, oraingoz jokatu dituen partidan oso ondo ari da, atea utxean uzten askotan, eta imaginatzen dut, horren urtean Realera itzuliko dela, beste jokari mota bat izan da, eta hori eskertuko du bai Realak datorren urtean, eta bai Alavesek aurten
denboraldi honetan jokatzen jarraitzen badu. Halaxe da. Honekin itxiko dugu ligaren azken jardunaldiko errepaso txiki hau. Eta goazen orain, aprobetxatuz txapeldunen liga jokatuko den astea dela. Zuek, entzuleok, hau entzungo duzuen momentuan, dagoeneko jakingo duzue zein den emaitza, baina oraintxe bertan grabatzen ari garen une honetan, 10 minutu besterik ez dira falta Atletik eta Karabag taldearen arteko partida hasteko. Karabag momentuz ezustekoa izaten ari da, bi partidetan bi garaipen lortu ditu, lehena Benficaren aurka 2-3, eta bigarren partiduan ere 2-huts gailendu zen Kopenhagenen aurka. Beraz, hasiera edo printzipio batean esango nuke Atletik bera favorito eta gainera etxean jokatuta, baina ezin da fiatu eta Karabagek ere beste behin ezustekoa ematea bilatuko du. Hemen, deigarria iruditu zait, esaterako 11koan 3 brasildar dituztela, Azerbaijaneko taldekoek, baina, bueno, hau ere ez da berri handi bat, azkenean badakigu brasildarrak mundu guztian zehar edaturik daudela eta hemen ere egon behar zuten. Ikaragarria, Baina ikaragarria, hemen, brasildarrena. aipatu nahi nizuna zen, Jose Mari, aprobetxatuz Karabag Azerbaijan herrialdekoa dela, eta kaso ez dugula gehiagi ezagutzen Azerbaijaneko futbolaren inguruan, konturatu ginen, astebukara honetan, Karabajek Turantobuz talde handiaren aurka jokatzen zuela, eta Turantobuz talde horretan, zelai erdian, Roberto Olabe Junior jokatzen dabil. Hau da, Realeko kirol zuzendari eta jokalari izandakoaren semea dabil bertan jokatzen, Azerbaijanen. Egia da, Roberto Olabe Junior Salamankan jaiotakoa dela, bere aita bertan jokatzen ari zenean jaiotakoa, baina ondoren bizitza guztian zehar eta ezi eta hazi Donostian eginda, beraz Donostiar Mhm. kontsidera ezakegu eta esango nuke euskaraz ere moldatzen dela, euskalduna dela. Beraz, em, hasi nahi pixka behiratzen ea Gonbitea zer... ere baduka Roberto Kemen, noski. Nola ez, baita beraidak ere, Bai, noski. Eta eta hasi naiz pixka bat begiratzen, ea beste euskal jokalaririk edo aritu izan den Azerbaijaneko ligan, eta bi topatu ditut. Biak bizkaitarrak. Lehenik eta behin, Gorka Larruzea. 1983an jaiotako erdilaria. Hementxe errepaso Mhm. txiki bat egingo dut. Bera Gernikan hasi zen jokatzen, eta ondoren Real Union edota Amoribietan ibili da. Baina 2002an lehen abentura izan zuen Euskal Herritikat, kasu honetan Errumaniako Futbol Klub Dinamo taldean, ondoren Bulgariara joan zen, Etar taldera, eta bere Azerbaijaneko esperientzia Futbol Klub Sabail taldean izan zuen, iazko denboraldian, 2004-2005 denboraldian. Baina, aurten beste herri alde batean dago, eta esango nukezuk, hemendik pare bat astetara, akaso, bisitatu dezakegula. Bisitatu dezakezula, zuk, kasu honetan. Kuala Lumpur taldean dabil jokatzen. Beraz, hortxe, bisitatu nahi baduzu eta elkarrizketa bat egin Malasian zauden bitartean, hortxe aukera polita. Bai, egia kasualia bai, oporrak juda hontan ezin izan dut oporra askoz gozatu, eta orain gaztaroan hartzen ditut, baina egia da kasualia ez, selekzioen geldialdian dagoenean joango naizela, beraz agian mutila oporretara dijoa, auskalo, baina bueno, aukera lima daukat zergatik ez. Eta bigarren izena, kasu honetan, Jon Irazabal da. Ez dakit ezaguna zaizun Jon Irazabal. Ozen bere errepaso, bere kirol ibilbidearen errepaso txiki bat egitera. Danok baten arrobian ez izen, eta ondoren besteak Leioan. beste Eibar, Mirandés, Leioa, edota Amorebietan ibili izan da jokatzen. Eta 2002-2003 denboraldian iritsi zen Azerbaijanera, Saba Futbol Club taldera. Baina, aurtengo udan, Azerbaijan utzi eta Malasia aldera joan da jokatzera. Johor DT taldera, hau da, besteak beste, Zubi Jese horreren taldea, eta Nacho bai, Insa ibili diren talde hori. bai, Baina, Andoni Zubi kaso, horre, okeraz banago. Ez? Bai, Andoni bai, Zubi horre bertan da bai. halaxe da. Eta, bueno, agian bera ez duzu ezagutu izenarekin, baina ea bere aitona ezagutzen duzun. Gregorio Irazabal Ilamikiz. Hombre! Lenguan komentatu genuen mutila, bera itona da benetan?
Gure lehen saioan aipatu genuen ez, Malasiak FIFArekin izan duen gorabehera horretan dokumentu faltsuak erabilita Malasiarekin jokatu zuten 7 jokalari horien kasuan eta bereziki Facundo Garcesen aipatu genuen, baina jokalari horietako bat Jon Irazabal bera da. Azerbaijanen ibilitakoa gaur egun Malasian eta aipatu genuen, bere aitona Gernikan jaioa den arren, Malasiako Federazioak aipatu zuela Kutxinen jaioa zela, Sarawak probintzian, eta, bueno, deigarri iruditu zait, bera delako Azerbaijanen esperientzia bat duen euskal jokalarien artean jokalarietako bat, hiruetako bat, eta gainera bera izan delako Facundo Garcesekin batera trama ilun honen guztiaren atzealdean kokatzen den jokalari horietako bat. Bai, jendeak hamaika ideia ditu eta batzutan ikusten bezala ez dira honenak. Eta pixka bat atal honekin oso labur amaitzeko, atzo gure sare sozialetan ere aipatu genuen, Karabajek badituela zenbait berezitasun, berez Karabaj taldea Agdam hirian sortu zen eta bertan zuen estadioa, baina estadio hori eta hiri hori Nagorno Karabaj eta Artsai lurraldean kokatzen da, eta 90ko hamarkadaz geroztik hor gerra bizi bat eman da Armenia eta Azerbaijanen artean. Egia da bertan lurralde horretan pertsona gehienak armeniarrak zirela, etnia nagusia esan dezakegu armeniarra zela, baina Sobietar Batasuna desegin ondoren, lurralde hori Azerbaijan izatera pasa zela, eta hor beti egon direla konfliktu asko. Beraz, 90ko hamarkadaz geroztik Bakun ari da jokatzen, Azerbaijaneko hiriburuan, eta esan dezakegu, Azerbaijaneko nazionalismoaren ikur nagusi bilakatu direla geroztik, eta nolabait, haiek islatzen dutela etxera itzultzeko esperantzaren ideia edota marko hori. Bestetik, nola ez, Armenian kontrako postura duten hainbat talde ere badaude, eta besteak beste, hau futbol alde batera utzita, 2023 urtean Azerbaijanek Nagorno-Karabaj eskualde horretan eraso ugari burutu zituen, gehien bat Armeniarrei bideratuak, eta geroztik exodo masibo bat egonda bertan, eta Armeniak behin baino gehiagotan salatu du lurralde horretan garbiketa etniko bat eman dela Armeniarrekin. Eta beraz, hortxe dugu Karabaj taldearen testu inguru politikoa, esan bezala gaur egun Bakun dabil jokatzen, baina taldearen atzean eta taldearen historiaren atzean beste hainbat eta hainbat historiare gordetzen dira. Bai, azkenean hor zenbat informazio daukagun herrialde urrutiago den herrialdeetatik ez dakigunak, eta atzo bertan Twitterrean jarri genuen arian pixka bat azaltzen da, pixka bat bera laburrean azaldu genuen, Karabajen historia, eta jendeak irakurri nahi badetu hor dauka. Eta bai, agia esan, zenbat, ez? Nork esaten du futbolarekin ez dela futbola ez den beste gauzetaz ikasten, Futbola eta politika nahastu behar ez direla ere esaten duen jendea beti urrun mantendu behar da. Bai, azkenean futbolaren parte asko politika da, eta hori argi ikusten da eguneroko bizitzan, eta horixe, bai, polita, zure interesgarria duz ere, Karabajei burungizko informazio hau, eta Azerbaijan, eta Armenia, eta hori Europako herrialdea dira, baina zenbat ez jakintasun, ez? Dena ez da hori. Portugal, Frantzia, Italia eta Ingalaterra nahi zen guztia, baina gero Moldaviari buruz edo Armeniari buruz, zer dakigu, zer gutxi. Bai, eta esango nuke horrelako herrialdeen inguruan zerbait jakin nahi badugu, txapelketa oso egokia dela, beste konferentzia liga, ez? Bertan pilatzen direlako, horrelako talde txikiak, asko ezagutzen ez diren taldeak edota herrialdetakoak, eta kasu honetan, ostegunetan, bihar bertan badago jardunaldi berri bat, ez dakit badagoen azpimarratuko zenukeen partidarik?
Egia nik ikaragarrizko talde kurioso daude eta ez ezagunak, txapelketa hontan. Nik esan berra, nintzela, txapelketa hau sortu zen, nintzela oso zalea txapelketa horrena. Esaten nuen, ez, hirugarren Europako txapelketa bat, Championsa daukazu Europa Liga bat, eta orain hirugarren bat, azkenean esaten nuen, jo, azkenean eske, 14. ligan ere Europara joango da azkenean. Baina, bueno, egia da, ba, Europan zehar dauden talde txikiagoei aukera ematen dira Europako txapelketa jokatzeko. Eta, bueno, ba, horrela partioak errepasatuta zerbait zola berezia, ba, ez dakitola. Egia da, Rayo Vallecanok Suedian jokatzen du Jaken izeneko herritxik. Suedia, gero hitz egingo dugu, Suediako ligari buruz momentu bat. Jakenen jokatzen du, Rayok, eta Jaken Gotebor ondoan dagoen herri txiki bada, Gotebor Suediako bigarren hirugarren hiri handiena izango da, imaginatzen dut. Eta Goteborren zelaian jokatu beharko ditu partiduak, Rayokan jokatuko du, ez du Jakenen bertan jokatuko, ba, zelai txikia dago eta ez ditula UEFA-ko arauak betetzen. Egia esan beharra dago ere, Vallecasco zelaia ikusita, ba, harritzen dagoela ere UEFA-ko arauak betetzea, zelai hori ba, zure etxeko patioa bezala dago, baina, bueno, kurioso, Egun batetik bestera eroriko da Vallecaseko estadio hori eta ez behar bat izango dugu, baina momentuz Ligan eta Europan ere jokatzen jarritzen dute bertan. Baina, bueno, badu meritua, ikusita kluba nola dagoen eta besteak beste, ba, instalazioak, zelaia eta bar nola dituzten, ba, taldeak horrela funtzionatzen jarraitzea. Zalegoa eta presidentea ez dijoaz eskutik, hori argi dago, presidentea nire ikuspuntutik harta burutxa da, eta, bueno, raio Europan egotea, sekulako meritu iruditu zait. Nik konferentziako liga errepasatu baino, partio, beste eguretan errepasatuko ditugula partio baiago, atzo egon zen Txapeldunen ligako partio bat, esan nahi dizut, ze bi debutanteren artean egon zen partidoa, Kaira eta Almati, Pafos. Futbolari buruz ez dakin horreiti galetzizkiozu nungoa diren taldeagoek, eta ziurrenik, esango dizu bat Taiwanekoa dela, eta bestea Kaledonia berrikoa. Eta esango nuke futboltzaleak diren askok ere ez dutela mapan non dauden ere igarriko. Ba, Kaira eta Almati izan da geografikoki Europatik urrutien dagoen taldea, Championsa jokatu duena inoiz. Kazajistan derra dira, ez da Kazajistanen Txapeldunen liga jokatzen duen Kazajistaneko lehenengo taldea, Astana behin baino gehiagotan jokatu duelako, baina azken urteetan berak Kairatek irabazi zuen liga, eta ba, juntzen, claro, Kazajistaneko talde batek ez du zuzenean jokatzen, prebi asko jokatu behar ditu, eta ba, horrasi zen, lehenengo Liublianako Olimpiaren kontra Eslovenian berdindu ostean, 2-0 irabaziz Kazajistanen, pasa egin zen. Gero Kups Finlandiarraren kontra hurrengo rondan 2-0 galdu zuen Finlandian, eta gero etxean 3-1 buelta eman zion markagai hori berkatu 3-0. Eta azken hori da, ez dela erresa Kazajistanen jokatzea, gero Eslovan Bratislava, esango hori bai, haren kalera doaz, Eslovanek lehen urtean Txapeldun liga jokatu zuen. 1-0 irabazi ostean etxean, buelta Eslovakien aukizuten, eta penaltietan pasatzea lortu zuten, eta gero azkeneko fasean ja, Celtic, Europako txapelduna, Europako talde ezagun bat, historiko bat, txapeldun liga ia urtera jokatzen duena, Eskozian utxekoa lortu zuten, eta Kazajistanen beste partido tamalgarri baten ostean ikusle goretzat, beste utxeko batekin, penaltietan pasatzea lortu zuten, eta hortxe agertu dira, inok espero gabe Txapeldunen ligan, ze Kazajistan da oso errealea handia da, baina Almati baina behan ego ekialdean dagoen hiri bada, oso gertu Kirgistan eta Txinako mugatik, beraz esan dezakezu, nola zeari da taldea Txapeldun liga jokatzen, ez? Ba, hor kuriosidadea, oso urruneko taldea da, eta ba, ez da baten erosoa inongo
talderentzat hor jokatzea, Real Madrid jokatu zuen, duela, ez jokatu zuen, ez jokatu behar du. Jokatu zuen, bai, Jokatu jokatu zuen, zuen, bai. egia da, azken utxe eta bost Utsi irabazi eta zuela, bost, bai. eta ez du ondo hasi, txapeldun ligaua bere egintzat jokatzea ja opari bada. Lehenengo jardunalea Lisboan Sportingeko eta lau eta galu zuten, aurrekoan Madrid utxe eta bost, baina atzo, Pafos, Txipreko taldea, Zipren, bertan ere jo, ezakit badakizun, duela urte, bizpeir urte, Oierrola Zabal, Errealeko eta Bartzelonako eta zaino jokatzen ibili zen, Pafosen ibili altzen. bai, Enekin, eta dira. bai, laugarren minutuan Pafoseko Joao Correia, Kabo Berdekoak, txartel gorri ikusi zuen, Modan Kaboene, ez daude, duela, Kabo Berdetarrak, bai, ez ditu jokatu mundialerako selkamen partiduak, baina bero, gorri ikusi zuen, eta esan zuzaken jendeak lortu ezak Kairatek lehenengo garaipena, ba ez beste utxe eta utxeko bat lortu zuen, Kairatek, eta hori, ba, bueno, hortxe dabiltza, baita Pafos ere, baina Pafosek esan behar da, bigarren puntua lortu zuela, ze lehenengo jardualean utxe eta utxeko bat atera zuen Olimpiako zelaian, gero Bayerrek bat eta bost egurtu zituen. Eta Pafos ere beste talde debutari bada, ez da Kairat baino askoz historia gotxea dauka, ze talde hau 2014an sortu zen. 2014an. Bai. Eta kuriosoa da, taldea, bueno, Zipreko liga egia da ba hori, ba, oso helmuga polita dela Txipre, isla handi bat izan da, eguraldi hona aukiko ez du, jokatzeko aproposa eta egia da, ba, Pafosek lortu duen balentriare handia izan dela, lortu zituen Kairat bezala aurreko faseak gainditzea, Estrella Roja adibidez kaleratu zuen, Izargorria, Belgradokoa, Kiefeko Dinamo ere bai, eta Tel Aviveko Maccabi, osea, Kairat baino talde ezagunagoak kaleratu ditu, eta gero, ba hor da bil, kuriosoa da ere bai, zer den Pafosen, esango nuke ere, okerrez banago Pafos ez dela bere zelaian jokatzen ari, UEFA-ren txorakerien gatik eta, Pafosen eskudua ez dakit orain irudikatzen duzun, armarria, Bakit arpegi bat duela, baina bai, FC, gauza handirik ez. Pafos jarriko du, baina, bueno, hango hizkuntzan gerrekera hitz egiten da, Txipren ez detan kasartu nahi barruraino, zuzendu ez dut balin horrela. Eta, ba, pertsona baten aurpegia, dago, hori da, eskudua, taka, zein izango da tipu hau ez, eta, bueno, ba, kuriosia ez, da, Ebagolas Payikarides, ez dakit nola oskatzen den, poeta bat izan zen, eta, bai, atleta ere bai, han zenbait disiplina desberdinetan, eta EOKA organizazioaren parte izan zen, Greziar, Greziar organizazio bat, saiatu zela, garaiko, ba, gobernu Britaniarra, ba, gizu Britaniarrak kolonizazio handiak izan direla, eta ba, gobernu Britaniarri aurre egiten zion organizazio bateko partai izan zen, eta bere herriarengatik asko egin zuen mutil bat, 19 urterekin horkan hil zuten Britaniar zikinek, eta horregatik ezaguna da, eta bertan kuriosia bezala bera Pafosekoa izango zen, eta Pafosek bere eskuduan, bere armarrean jarri du, bere aurpegia. Eta hoxe, ba, kuriosia hori da. Ba, esan oso deigarria eta enuen historia ezagutzen. Eta ia da, atzo adibidez Kairat Almatiren kontrako partida hori ikusteko aukera izan nuela, eta aipatu duzu moduan 3. minututik jokalari bat gutxiagorekin geratu ziren, baina oro har esango nuke maila oso txukuna erakusten ari direla txapeldunen liga honetan, atzo ere bat gutxiagorekin aukera asko izan zituzten gola sartzeko eta irabazteko. Eta ea nola amaitzen duten txapeldunen liga hau, baina lehen esperientzia moduan oso paper txukuna egiten ari dira. Bai, egia Pafosen zentral bezala ez dakit badakizun, David Luiz jokatzen ari da. Bai, anekien, bai. Bere 30 luze urteekin, 1987 da. Pentsa. Brasilien zabinen jokatzen, eta Pafosen ez dakitze
eskainiko ez diote, baina arrea dabil, eta maila nahiko honean. Eta gero beste kasualidad, beste kuriosidade bat, David Luiz Pafosek Limasolen jokatzen ditu, Txapeldun Ligako partidak, baina beraien zelaia Estelianos Kiriakides izenakoa da, beste Pafoseko gizon beomito bat, 1910 jaio zena, eta sozialki oso pertsonaia famatua da, beste atleta bat zen, bakizu, Zipre atletaz beteta dago, dirudienez. Bai, Eta hori, Bostoneko maratoian parte hartu zuen, eta estatu batuen gandik, laguntza lortu zuen, 25.000 tonelada janari eta herriak behar zituen tresnetzako 25.000 tonelada eraman zituen, eta 250.000 dolar eraman zituen ere, hori, zonalde Txipre Greziarrera, eta hori azkenean aurreko mutilak zituen konfliktu berdinei aurre egiteko, Britainiarren kolonizazioa Zipren, eta hori, kuriosia ez, hori, Zipreko Pafosen eskudoko gizona, Ebagoras Pallikaridis poeta zen, eta beraien zelaia Estelianos Kiriakides atletaren izena darama, eta hori, kuriosia talde honek daukan historia, eta herri horrek bizi izan duena kolonizazioaren inguruan, batez ere 20. mendean. ikaragarri deigarria eta historia honetan interesgarria. Aipatu duzu, hemen futbolaz mintzatuko gara, baina futbolaz haratago ere historia asko ikasteko aukera izango dugu. Eta pixka bat saioa izteko, Josemari ondo baderitzozu, aktualitateko gauza bat ekarriko dut. Oraintxe bertan irakurri baitut isa eta Twitter kontuan gaur egun arte Dazonen esatari izaten ari ziren pertsona asko kaleratu dituztela, hau da, euskeraz Irakurri dut zeoze. esatari ziren hainbat Imanol edota Jokin Goikoetxea bezalako esatariak kanporatu dituztela Dazonetik. Ikusiko dugu bat horren egunetan ea nola doan gauza, baina itxura txarra du. Egia da, nik asko eskertzen dudala Dazon bezalako plataforma batean, eta edonon futbola euskaraz ikusteko aukera hori, eta horrelako berriak izatea pena handia da. Bai, zehoze irakurri dut, eta ez dakigu oso ondo zergatik, beraiek ustet ere ez dakitela oraindikan, oso ondo zergatia, beraz, adi, egomarko gara datozen egunetan, baina bai, pena da, zenik aukera daukaten bakoitzean partida bat Dazonen denean behintzat, eta euskal talde bateko jokatzen duenean, beti euskaraz jarri zen dut partida. ZTV-en azkenan geroz eta futbol gutxi egoki dago azken urteetan, eta beti da guretzako aberasgarria eta pozgarria futbola euskaraz entzutea, beraz, animo eta besarka beraiei, eta ea harritzen diguten datozen hauetan ze pasaren. Halaxe da, besarka handi bat bidaltzen diagu hemendik, eta ondo baderitzozu, gaurko saioa hementxe utziko dugu, nire partetik gehitzeko gauza gehiago ez, ordu bete pasatxo daramakigu dagoeneko, besterik gabe, zuek ere jakingo duzuen nola amaitu den partida, baina momentuan bertan nola dagoen errepasatzagatik Atletik galtzen ari da Karabajen aurka, 10. minutuan, lehen minutuan Leandro Andrade Cabo Verdetarrak gola sartu baitu, eta Hora, momentuz ikaragarria da, hementxe utziko dugu, beraz, nire partetik Bai, momentu txoro batean datorren asterako edo asteburu honetako partidak errepasatuko ditu, lehenengo mailan eta bigarren mailan, nahi badezu. bai, Errealak, ostiralean jokatuko du, bera Errealak irekiko du jardunaldia. irekita itxia kaso, Sergio Bai, Francisco. Sevillaren kontra, Atletikek larun batean jokatuko du, 6:30 Getaferen kontra San Mamesen partido zaila ere bai, baina etxean irabaztekoa. Gero, igandean, Osasunak 6:30 Zelta jasoko du Sadarren, eta jardunaldia Alabesek itxiko du, igandekoa, Raioren kontra 9:00, beraz hortxe lehenengo mailako partidoak, eta bigarren mailan Sansek arratsaldean jokatuko du Burgosen, barkatu lehenengo Eibarrek, 4:00 Leganesen kontra Ipuruan, eta jarraian Sansek Burgosen jokatuko du, el plantio futbol zelaian, beraz hortxe bigarren mailako partido zailak izango dira, ez dauka Eibarrek
buru ateratzeko berriro berreskuratu beharko du garipena etxean, eta Sansekea burua ateratzen duen bekaldetikan. Eta besterik gabe, Ipar Euskal Herriko partidua komentatzearen ere bai, Baionak ez du partidorik, ez Ez, dakit zergatik, asteburuetan ez dago partidorik, trampa batean sartu zara eta nik azalduko dizut zergatik. Aste bukara bai, honetan kopako partidak daude. ah, Beraz, Jenets taldea dagoeneko kanporatuta dago, ondorioz astebukara honetan atsedena izango du. Eta Bironta Bayone taldeak Bordelara egingo du bidaia, kasu honetan Union Bordeaux Saint-Jean taldearen aurka, eta larun batean jokatuko du. Beraz, hortxe Frantziako kopako kanporaketa, honena opa Frantziako diogu Bayonako taldeari, eta esan. bai ez Frantziako kopa aipatu dezula, egia da hau kopa oso kuriosoa da. Abuztutik jokatzen hasten delako eta regional mailako taldeak jokatzen hasten direlako. Hemen ez da hemen bezala, hemen askoz talde gutxiago jokatzen dute kopa. Ba hori, talde euskaldunek jokatuko duten lehenengo taldea derbia izango da, gainera lehenengo partidoa. Mhm. Club Deportivo Getxok Alabesen kontra jokatuko du. Getxo regionaletatik datorren taldea da. Gainera irakurri dut, ez duela bere etxean jokatuko gaur, baizik eta ez da zehazkin ez gogoratzen Paduran jokatuko duen edo non, baina bere azten zale batean jokatu beharko duela, besteak beste pertsona gehiago ikusi dezaten eta zelaia ere hobeto egokitzen zelako. Bai, azkenean gauza hauek taldeentzat impulso ekonomiko handia dira, eta pena batzuk ezin dutera baina zelaian jokatu, baina taldearen onurarentzat ere ondo etorriko zaie sarrera salmenta, zelai handiago batean. Gero Realak Galizia ere egingo du bisita, partido kuriosoa, Negreira taldearen kontra jokatuko duelako. Bartzelonaren aurka, beraz? Txiste asko egon dira horren inguruan, Bartzelona jokatuko zuela, edo Bartzelonak ere jokatu beharko lukela, Negreiraren kontra, partido kurioso izango zen, Bartzelonak jokatuko balu. Baina, bueno, hori ere komentatuko dugu aurrerago. Portugaletek etxean jasoko du Valladolid, partido polite, bigarren mailako taldea Valladolid, Portugalete etxean jasoko du, Portugalete hirugarren RFB taldea barkatu, partido polita, beraz, talde hori beltzarentzat. Eibarrek Errioxan Naxararen kontra jokatuko du, zakit baki zutzein den Naxarako batezaina. Oraintxe bertan harrapatu nauzu, Oierrola Zabal ez da izango, baina... Toño Ramirez, jarraitzen du jokatzen. Jarraitzen du jokatzen adibide. Hau bai dela Errealean ibili zen. bizirik alaiik sekziorako jokalari bikaina, Errealean ibili zen jokalari Errioxarra, handik badara urte batzuk jokatzen, eta lehengo urtean nagusitasun osoz, lehenengo golitu ziren hirugarren ref mailan eta bigarren ref mailan daude orain. Toñok ere Zipren jokatu zuela, AEK Larnaka taldean, Mikel Gonzalezekin batera. Kara, garria oraindik jokatzen da bilela jakitea, nekien. Bai, gero beste klasiko bat, Arenas de Getxok, kanpoan jokatuko du, Numantziaren kontra, Sorian. Garai batean esango zenuen, ez ba? Numantzia talde zaia, kasu honetan Arenas de Getxok kanpoan jokatzen du, maila bat gorago dagoelago Numantzia baino. Bai. Hori ere beti, bai, kuriosoa. Osasunak Club Deportivo San Jordiren kontra jokatuko du. Bidaia beraz Katalonio aldera, okerrez banago. Gero, Mutilberak Zaragozan jokatuko du Iruñako taldeak, baina ez Osasunak kasu honetan Zaragozaren kontra jokatuko du etxean. Beraz, badakigu Zaragoza eta Osasunen artean dagoen areriotasun hori, kasu honetan Iruñako talde baten kontra jokatuko du Zaragoza kortxe. Eta Mutilgorak noren aurka dauka? Barkatu. Bai, jarrituko dugu, ez dugu, ez duzu zer esan, eta nahikoa izan dugu, txorakeli horrek. Eta gero, zein da horrengo taldea, euskal taldea, asko ez ezkit geratuko, hemen errepaso egiten ez, zenbat partia asko daude, esango nuke hori dira, karo, Atletikek ez du jokatzen, Atletik kopako txapeldun ez, txapeldunen ligeko taldea denez, Superkopa jokatuko du urtarrian, Arabiako Superkopa ustel hori, eta beranduago sartuko da Errege Kopa jokatzera, beraz hori izango da errepasoa, datorren astean zabalago itzadingo dugu honi buruz, baina ja gehiegi luzatu gara gaur, eta hemen utziko dugu, bai, ados balima zaude, Atletikek Karabajen kontra galtzen jarraitzen du oraingoz. Lehenengo zatia amaitzear dela,
utxeta bat, sorpresa lengoz San Mamesen, 32. minutuan utxeta bat, beraz zea gorritxoek txuri-gorriek buelta ematen dioten partiduan. Ba, esan duzu, hementxe utziko dugu, beti bezala ondo esanak gogoan hartu, gaizki esanak barkatu, eta hurrengo astera arte, Jose Mari. Besarka Josu eta aste ona pasa. Agur, agur. Baloiaren atzetik doaz hogeita bi jokaldi bikainak da hamaika opari futbolaren munduan kontuz ugari ez gara jarda ezagun bertain jokalari